Epa, Gabon, Antonio Pérez naiz. Lenguan bertsoa bota eta poto egin nuenez, profesionalei kontsultatzea erabaki nuen. Euskaltzaindia? Bai, zera jakin nahi nuke. Nola esaten da los scratches son nazismo puro? Bai. Hori da. Eta tengamos paciencia, todo lo va a arreglar Rajoy? Zer? Joateko por zulo. Baina zulo eta Rajoyk ez dute rimatzen. Azkenean, hitzetik hortzera ikusten 14 orduko eserialdia egin ondoren, prest nago entzuleak harrapatzeko. Lizartzan da saioa, eta pozik hartuko naute, seguru, Pepeko alkatea izan zuten. Eta orain gurekin, Antonio Pérez. Zure gaia, adiskidetasuna. Urkullu dago bakarrik, ezin topatu lagunik, Bilduk ezetz ta pesek ez daki, azkar lehendakari. Elkartu ba peperekin, ez duzu izango penarik. Prest gaude gure herria Espainian laguntzeko beti. Prest gaude gure herria Espainia laguntzeko beti. Ez dut ulertzen, zergatik jotzen didate beti txistu. Gustu kontua izango da. Baina begira, asteburu honetan Pepeko buruzagi batzuk datoz Madrildik. Eta txundituta utziko ditut. Prest gaude gure herria Espainia laguntzeko beti. ¿Un militante del PP cantando en vasco? Rápido, llama a la Guardia Civil que se nos ha colado un proetarra en el partido.